Kaixo kafe eta guneko lagunak, zer moduz, ongi etorriak izan zaitezte kafe eta guneak zuzenean YouTubeen antolatzen dituen gure hitzaldietara. Eneko nauzue, kafe eta guneko langilea eta hurrengo ordu erdia batera pasako dugu. Gabonetako kantutegi aplikazio desberdinen inguruan hizketan. Izan ere, Gabonetan dagoeneko murgilduta bait gaude. Beraz, ongi etorriak izan zaitezte, kafe eta guneak azkenaldian antolatzen dituen zuzeneko hitzaldietara. Hala ere, hasi baino lehen gogoratu zeuekin edozein tokietan gaudela, bai etxean zein kafe eta gunean. Bai ordenagailutik edo mugikorretik, zurekin edozein lekutatik. Gogoratu bai, gure kafe eta guneko web orrialdean sartzen bazarie, zalantzak argitzeko test bat eskura duzuela. Baita ere, Gugaz izen oraindik eman ez baduzue, sartu zaitezte eta eman ezazue izena. Izan ere, kafe eta guneko kontu bat sortu dezakezue, baita ere, hitzordua erretserbatzeko. Izan ere, gogoratu zalantzarik baldin baduzue, etor zaitezte hitzordua erreserbatu eta zeuen zalantzak argituko dizkizuegu. Beraz, egin klik eta txipa alda ezazue kafe eta guneagaz. Gogoratu, aurrez aurreko ikastaroak dauzkagula, hitzaldiak, urruneko prestakuntza eta baita ere bideokonferentzia bidezko prestakuntza. Eta guzti honen berri izan nahi baduzue gogoratu. Sartu zaitezte gure web atarian, geure blogan eta baita ere sare sozialetan daude. Bai Facebook, YouTube, gaurkoan moduan, Instagramen, eta baita ere Twitter edo X dalako sare soziala. Beraz, gure berri izan nahi baduzue, aukera anitz dauzkazue. Beraz, ekin diezaiogun bada gaurko hitzaldiagaz. Hau da, Gabonetarako kantutegi aplikazioa. Hau da, lehen, Gabonetan abesteko orriak eta liburuzkak erabiltzen bagenituen, gaur egun tramankulu teknologikoei esker, adibidez bai tablet, smartphone edo danatalakoa, geure tramankuluetan aplikazio asko izango ditugu, Gabonetan abestu ahal izateko. Beraz, gaurkoan Gabonetarako kantutegi aplikazioak. Beraz, teknologia berriekin orriak, liburuzkak atzean gelditu zaizkigu. Eta imaginatu Gabonetako afaria eta gero abestia jarri, bai mugikorrean, musika moduan, eta bakoitzak bere mugikorrean letra edo bilantziko horren letra, bideoa ikus dezake, danon artean abestu ahal izateko. Eta guzti hori egiteko aukera asko eta asko dauzkazue. Baina gaur, aukera guzti horien artean 5 ikusiko ditugu eta 5 horiek ikusita gero sorpresaren bat ere izango dugu. Zeintzuk gaurko aplikazioak? Canciones de Navidad, villancicos de Navidad, canciones infantiles de Navidad, canciones de música de Navidad y villancicos navideños. Azken finean danak antzekoak dira. Eta hurrengo minutuetan ikusiko duzuen moduan nahiko antzekoak direz guzti horiek. Pizkanaka hasteko. Hartu ezazue zeuen mugikorra, sartu zaitezte Play Storeen eta Canciones de Navidad idatz itzazue. Aplikazio honen barruan, hor adibidez, aplikazioaren marrazkia ikus dezakezue. Berau topatzeko errazago izan dadin.
aplikazio honen barruan Gabon kanta asko topatu ditzakezuez. Jingle Bells, Dalakoa, Silent Night, White Christmas, Santa Claus, Is Coming to the Town, hau da, ingelesezko, hau da, Gabonetako abesti asko topa ditzakezue aplikazio honen barruan. Horrez gain, abestien letra bai, izan ere askotan bai, abestia abestu bai, baina nik letra beharko nuke, izan ere, ingelesez askotan abesti hauen letra edo abestekoera komplikatua egiten da. Aplikazioa automatikoki itxatzeko temporizadore talako bat ere badeko, hau da, ordu bete ipini eta ordu bat eta hori pasata gero itxali dadin, izan ere askotan mugikorra mahai gainean ipini, temporizadorea aktibatu eta abestu berak egin dezala. Atzeko planoan ere funtzionatu egiten da, hau da, imaginatu aplikazioa zabalik duzuela, baina batean Instagram zabaltzen duzuela, Instagramen argazkitxo bat sartzeko. Naiz eta hori egin, aplikazioa funtzionamenduan jarraituko da. Eta baita ere, imaginatu konexio arazoak daudela, danok batera konektatuta gaudelako. Interneterako konexiorik gabe ere funtzionatzeko aukera dauka aplikazio honek. Horrez gain, alarma tonua, deitonua, notifikaziones edo jakinarazpen tonuak, SMS edo mezu laburren tonuak eta pantalla atzeko argazkiak jartzeko aukera emango dizue. Beraz, oso gabonzaleak bazarete, hauze zeuen aplikazioa da. Izan ere, abesteaz gain, zeuen deitonua jartzeko aukera emango baitizue. Hor adibidez, aplikazioa instalatuta gero zeuen gailuetan topatuko dituzuen olako interfaz dalako argazkiak jarri dizkizuet ulerterrezagoa izan dadin. Ingelesez badator, baina nahiko ulert erraza da, nahiko intuitua eta pantalla lagungarria baita. Hala ere, hor badeko zuez, olako pantalla batzuk lagungarri izan daitezen. Hori da, zeuen abestia, wallpapers, aukera asko dauzka eta beti ere doainik edo musutruk. Aplikazio horrekin butkatuta gero, lehen abestiak ikusi baititu, hau da orokorrean Gabon abestiak orain Villancicos de Navidad. Aplikazio honen baitan zer topatuko duzue? Alde batetik Gabon kanta gaztelaniez eta bestetik Gabon kantak baina ingelesez bebai. Hau da, bai gaztelaniaz zein ingelesez. Hala ere geroago ere euskaraz dagoen edukiak ere ikusiko ditugu, baina hori sorpresa moduan azkenerako utziko dugu. Beraz, Gabon kanta gaztelaniaz, 25 de diciembre, Adesle Fideles, Campana sobre campana, betiko abestiak eta asko oso ezagunak. Ingelesez bebai, Jingle Bells, Silent Night, Away in a Manner, betiko abestiak izan ere naiz eta askotan izenburu de titulua ez ezagutu, behin abestia entzuten duzunean oso ezaguna izango zaizue. Horrez gain, ezaugarri gehiago dekoz aplikazio honek. Esate baterako, kanpaiak Gabon kantak gelditu edo berriro erreproduzitzeko aukera. Abestien letrak. Gabon kantak zeuen lagunekin partekatu edo konpartetu. Adibidez, sare sozialen bidez. Eta horrez gain, eta lehen ikusiko dugun moduan, abesti horiek zeuen mugikorren deitonuen moduan jartzeko aukera, alarma edo notifikaziones edo jakinarazpenak. Beraz, orain arte esan dudan moduan, oso Gabon zaleak bazarete, aprobetxatu ezazue aplikazioen izan ere, zeuen
mugikorren soinuak konfiguratu ditzakezuez abesti hauekaz. Beraz, aplikazio honekin bukatzeko Gabon kantak gaztelaniaz eta erdaraz. Simplea, erraza, lagungarria eta betiere doakoa edo musutruk. Eta hau ere, aipatzeko modukoa da, izan ere, kanta askok eta askok YouTubeko sartu eta YouTubeen bideoklipa edo bideoa ikusteko aukera ere izango baituzue. Abestiaren letrarekin batera hain zuzen ere. Beraz, villancicos de Navidad. Canciones infantiles izan ere, gogoratu etxean txikiak ere hor nunbait izango dituzuela. Hau da, seme-alabak, ilobak edo danak alakoak. Beraz, etxean txikiak badauzkazue, hau zela aukeratu dezakezuen aplikazio. Hau da, Canciones infantiles de Navidad. Gabon kantak gaztelaniaz. Aplikazioa intuitiboa eta erraza. Abestien letra eta baita ere sare sozialen bidez partekatzeko aukera. Izan ere, aplikazio honek zer deko desberdina besteekin alderatuz umeentzat zuzenduta dagoela. Beraz, olako marrazkiak eta topatuko ditzazue. Izan ere, seme-alabek argazki horiek ikusten dituztenean, aplikazio hori erakargarriagoa izango zaie. Beraz, gogoratu, etxeko txikientzat aplikazioa hauze izango litzateke zuzenera. Canciones infantiles de Navidad. Horrekin bukatuta gero aurrera joango gara pizkanaka, Gabonetan murgilduta gaudela. Eta gogoratu, aste honetan ere, naiz eta Gabonetan murgilduta egon, kafetaguneak zabalduta dauzkazue edozer gauzetarako edo zeuen zarantzetarako. Hurrengoa, Canciones de música de Navidad. Gabonetako tonuak, mugikorrak jarri ditzakezuen tonuak. Oh, Christmas Tree, Santa Claus, Elf Singing, Silent Night, aukera eta abesti asko dauzkazue zeuen mugikorretan jarri ahal izateko. Azken finean ezaugarriak orain arte aipatutako antzekoak, hau da, zeuen mugikorretan jartzeko tonu zerrenda handia. Sare sozialen bidez, Facebook, X, Instagramen bidez partekatzeko edo konpartitzeko aukera. Eta baita ere, zeuen e-mailaren bidez. Beraz, zeuen aita, ama edo lagunekin partekatzeko, konpartitzeko aukera erraza daukazue. Eta, zer egingo duzu zeuen mugikorretan? Deitonuak, kontaktuen tonuak, alarma, temporizadorea, jakinarazpenak, eta baita ere, zeuen mugikorretan jartzeko edo tabletetan instalateko widget dalako ere. Widgeta konfiguratzeko edo jartzeko aukera ere baduzue aplikazio honegaz. Hor badauzkazue olako pantailazo batzuk ulerterrezago izan daitezen. Widgetak, olako deitonuak eta beti ere doainik edo musutruk. Eta beraz legala ere bada hor pantailan ikusiko duzuen moduan. Aurrera jarraituz gero, izan ere, oraintxe bertan aipatu dizuedan aplikazioa zeuen mugikorretan erabilteko da. Hau da, abestiak abesteko ez da izango. Ez zeuen mugikorretan tonua edo soinua jartzeko baizik. Hala ere, abestiekin jarraituz villancicos navideños. Villancicos navideños dalako aplikazioaren barruan 3 atal topatuko dituzue. Gabon kantak, Gabonetako 9 urrena,
Eta baita ere Gabonetako postalak, zeuen lagunei eta zenidei postalak bidaltzeko hain zuzen ere, izan ere lehen eta baita ere orain jende asko egiten baitu, korreos bidaltzen ditu olako postalak eta zoriontzeko horritxuak, baina aplikazio honen bidez postalak bidaltzeko aukera ere izango duzue. Gabon kantak abestu eta gozatu, rin rin, noche de paz, ha nacido el niño, betikoak. Izan ere, abestien letra ere izango duzue bere baitan. Hor pantailan ikusten duzuen moduan. Hau da, Gabonetako 9. urrena ere, hau da, la novena navideña dalakoa. Hau da, gozos, cómo rezar la novena, oración para todos los días. Gabon zaleak bazarete ere, badeko zue, la novena navideña dalakoa. Horrez gain, postalak, hau da, mezu desberdinak topatuko dituzue, postal desberdinak, hau da, irudi eta postal galeria zabala. Zertarako, zeuen aita, ama, iloba, lenguzinagaz, partekatzeko postal desberdinak. Beraz, honena, aplikazioa instalatu, saiatu eta froga egin ezazue. Beraz, gogoratu, villancicos navideños, esaten dutenez, la mejor app navideña, villancicos con letra, mucha variedad de villancicos. Normalean aplikazio guzti hauek erderaz topatuko dituzue, pantailan ikusten duzuen moduan, bai erdaraz edo bai ingelesez. Hala ere, aplikazio guzti hauek ikusi eta gero gogoratu, zeuen mugikor edo tableten dendetan sartzen pasarete, bai Play Store edo App Store, bai iOS sistema eragilea erabiltzen baduzu, hau da, iPhonea erabiltzen duzue, edo Android gailua erabiltzen bai duzue, sartu zaitezte zeuen gailuen dendetan, eta canciones navideñas, villancicos navideños idazten baduzue, aukera zabala topatuko duzue. Hau da, nik nabarmenenak, erabilienak komentatu dizkizuet, baina eredu eta edukin asko dauzkazue. Eta normalean guztien erabilera antzekoa izaten da. Eta normalean doainik edo musutuk izaten dira. Hala ere, lehen azken unerako lako sorpresatxo bat utziko nizuela komentatu dizuet. Begira, Gabonetako afari edo bazkari eta gero, euskeraz abesteko aukera badugu, edo euskeraz abestu nahi badugu, hor badeko zuen kantari dalako aplikazioa. Bai iOS zein Android sistementzat. Hau da, hainbat kantu taldek euren ekintzetan erabiltzeko gidoiak, abestiak eta letrak biltzen dituen aplikazioa, izan ere normalean gaur egun Euskal Herriko herri askotan olako kantaldiak prestatzen dituzte, eta abestien letrak horri batean eraman beharrean, jendeak bere mugikorretan kantari dalako aplikazioa instalatu egiten du. Bertan, abestien letra bilatu eta abestu ahal izateko. Azken finean hemen, talde desberdinen eta abesti desberdinen letra asko dauzkazue pantailan ikusten duzuen moduan. Olako bilatzaile baten letra jarri, bilatu eta letra zeuen pantailatan ikusiko duzue. Hor adibidez, eredu gehiago dauzkazue, adibidez hor, letra eta abesteko aukera. Horrez gain, eta nahi izanez gero, letra ez ezik, YouTubeen sartuta dagoen bideoa ikusteko aukera ere izango duzue. Hori musika ere entzun ahal izateko. Beraz, euskeraz, abesteko grina bat duzue, gogoratu kantari ere, aplikazioa ere
Gabonetako kantutegi aplikazioen barruan sartu dezakegu. Labur bilduz, eta gaurko hitzaldiari amaiera emateko. Gogoratu Gabonetan murgilduta gaudela, eta zeuen etxeetan edo kaleetan olako Gabon kantak abesteko, zeuen mugikorra edo gailua erabiliz, aplikazio asko dauzkazuela eskuragai eta beti ere doainik. Euskeraz, gazteleraz, zein inglesez. Letra ikusi ahal izateko eta baita ere YouTubeen gordeta dagoen bideoa entzungai eta ikusgai dauzkazue. Beraz, abestea gogoko baduzue, gogoratu, hartu mugikorra eta bila ezazue aplikazioaren baten bat. Instalatu eta froga egin ezazue. Beraz, eskerrik asko hor egoteagatik. Gaur kafetagunea zuekin egonda, zuzenean eta esklusiban, YouTubeko kafetaguneko kanalean, eta gogoratu zorionak eta urte berrion izan ere, hurrengo urterako egun gutxi falta baitira. Gogoratu 2024 urtean kafetagunea erronka berriekin datorrela. Beraz, gogoratu sare sozialetan gaudela eta baita ere zeuen herriko kafetagune guztietan. Egin klik eta aldatu txipa. Egun ona izan dezazuela eta hurren arte zorionak eta ondo izan. Aio!